Thierry Bizkarriniz, anauztarra, eta 25 urteko kantari bat. Eta hemen talde hontaz arduratzen naiz, edo erranen nuke gehiago, transmititzen dut, pixka bat, azken 25 urteetan ikasitakoa oholtza gainean. Ni Lierni naiz, Baztandarra, Oronozkoa, 22 urtetut, eta beti gustatu zait kantatzea eta hortaz apuntatu nintzen ikastaro hontara. Zein izan dira helburuak pixko bat ikastaro honena? Ikastaro hontan saiatzen naiz kantari bakoitzari erakusten edo ohartarazten berak zerbait erraiten duena norbaiti. Erraten du. Kantatzea da erraitea, niretako, ez da denendako hola, baina ni letra gustatzen zait eta iruditzen zait importantea dela zerbait erraitea, norbaiti, nunbait. Eta orduan, ariketak eta egiten dugun lana horren inguruan da, nahi baita, bakotxa den tokian, den tokitik, ze denak ez dira hein berdinean, entxatzen iz, askatzen, erakusten pertsonai bat badela ere taula gainean, eta zerbait egiten duena, norbaiti ez sabaiari, ez lugari, bizik eta norbaiti, eta hortan lan egiten dugu. Zer bilatzen zenuen ikastaro honetan? Egiazki ez nakien ikastaroa zehazki zeren ingurua zen, eta probatu behar dut, gustatzen zait kantatzea, nuen denbora, eta bilatzen gozatzea kantatzen, gozatzea bertzekin kantatzen eta bertzea gaitzen ere bai, eta gero enteratu ginelik banaka kantatzen zela, iruditzen zaiten zaila, baina aberasgarri ez gaude ituretek hortara, eta nik personalki igual ikasi dut esperona baino gehiago, eta dena. Ez bakarrik nik kentzia lotxa kantatzea bakarrik, baizik eta bertzea aitzen ere bai, eta ez bakarrik aitzen bertzean agotxa, baizik eta kusten gorpuzkera, zegeden adierazten, ikasi dut pile bat, espero zenituen gauzak. Zenbat taldekin inizian duzu lana, onerat etorri arte, eta ze esperientzia izan dago? Hasiko nintzen 2010 edo 2011an alduden, eskatu zidaten hori, eta gero joan nintzenean Donostira bizitzera, 2015an edo hola, hurbildu nintzen Lugaritz kultur etxera eta proposatu nien hori egitea. Eta geroztik hori egiten dut han, Donostin, iten dira bi sesio, astapenetik, ez dakizekatik, izan behar zen 3 hilabeteko ikastaroa eta aldiro parte hartzaleak nahi dute errepikatu, edo barnatu edo. Eta orduan 3 hilabete eta beste 3 hilabete. Eta orduan egin izan dut han, biztanda, eta jarraitzen dut, Zarautzen ere egin izan dut, eta hemen. Eta hemen gertatu dena da, egin ginitola lehen 3 hilabeteak jaz, uste dut, eta gero ez genuen errepikatu ahal izan, zaila izan zen, eta lortu dugu egitea aurten. Eta dira gutxi gora bera berdinak, zu eta beste 2 ezik edo, uste dut, berak ez du parte hartu lehenengoan, baina bai, hori da. Eta zen horako esperientzia izan da zuretzat lehen daiziko hau? Ona, arras ona. Gainera, iruditzen zait arras aberasgarri gaudela adin guztiko jendea, iruditzen zait importantea gauza guztietan, eta hemen bada kristoan aniztasuna, bakotxak badu kontatzeko zerbait eta gainera ezberdine, eta arras ona nik gustatu zait pile bat, etzen lehenbizko aldiek kantatzen dutena, izan dut erromeri talde bat, jo izan dut pandereta triketixa, kantatu ere bai, baina modu hontan bai lehenbizko aldi hola, eta arras esperientzia ona. Nola planteatu zenuen ikastaro hau, bai aintzinekoa eta hau zehazki? Aintzinekoa zen taldea osatzea lehenengo. Hori zen, eta gero emaitza, beti txatzen ez emaitza bat izaitia, eta emaitza izan zen karrikan ibili ginen. Eta argi nuen hori bigarren aldiz eta biltzen baginen, oholtzan egin behar ginola, edo kantaldi bat, edo moduko bat, barnean. Eta hori planteatu diet lehen egunetik, eta denek egan dute baietz, pixkat urduriz, egan duen bezala Liernik
bakarrik kantatu behar da. Taldean ere bai, bakarrik ere, eta orduan, hori dominatzeko eta bada lana. Orduan, hori izan da, zentratu gara, entxeatzen behintzat, nik hori proposatu dio taldeari, egan diet, behar duzu zuen ganatu hori. Ez da nire proiektua, zuen proiektua izan behar da. Egan nahi baita, bakotxak ekartzen du kanta bat, eta entxeatzen gira, osatzen proposamen bat, eta osatu dugu eta dute, eta egia errateko, nik espero nuen baino emaitza hobeagoa edo ez dakit nola egan behar den, superatu ditu nire helburu guztiak. Taldeak hartu ditu gauzak, baina uste dut hori edozein tokitan egin dezakegula. Taldea den bezala iruditzen zait, errepikatzen aldutela hori beste nunbaiten, baztanen edo beste nunbait, iruditzen zait. Eta zuek nola bizi izan duzue, oholtza gainera atera behar izatea? Pues a ver, bistakoa da, persona bakotxa bere manerara, batzu gau ditrubatuago, bertzatzuk ez, baina honitzetan ere, emantara 10 urte holtza gainean beti baduzu hasierako nervi igualak honitzetan, pues izan da denetik, igual ez ja bakarrik holtza gainean kantatzea, bezik eta igual zure kantu eta zaspertu, edo apatean zure kantu ezberdin sentitu, edo eskusi tasmeditzen zulik berdin, izan dire goraberak, nik uste denek izan dugula gure goraberak gure kantuekin eta holtzan egoteakin, baina lehenbizko gunetik orai arte gehienetan ikusten da kriston lanketa eta kriston aurre pausoa, kriston aldaketa, igual guk ez du gaimertzek ikusten, baina kanpotik ikusten duzulik norberanak da kriston aldaketa. Orden bizitu dugu emozio ezberdinekin, baina uste denek ikasi dugula unitz, eta badela garaia gaur dena kapaz gana holtzak kantatzeko eta gainera adierazteko. Olako gauzak egiten duzulik, jende aurrean erakutsi, kantatu, edo olako proiektua sortzen duzulik, zer emateatzu beldur gehien? Eske beldurrik ez daukat. Ni kontsideratzen iz elbarritua. Nik ikasi dut musika belagietatik, ahoz-aho, eta elbarritua naiz ez dakit irakurtzen edo idazten. Baina bai zerbait ikasi dut, nola zibili naizen asko eta gauza formato eta egoera oso ezberdinetan, badakit daukadala asko esateko. Ez nekien hori lehenago, hasi arte ez nekien. Lehenengo ikastaroan konturatu nintzen, badaukat esateko, baina asko. Eta orduan, niri ekartzen dit anitz. Etortzen ba naiz ikastarora nekatuta, ateratzen naiz kargatuta. Harrigarria da, aldiro. Edo zein izan da dira zarautzen hemen Donostin, beti berdinak gertatzen zait. Sartzen naizenean, eta askotan berandu da, pasatu dut eguna ez dakit non, lan egiten, joaten iz kargatuta. Ez dakit espikatzen ere unsa, baina sensazioa badaukat. Banoa etxera eta naiz pozik. Zentzua ematen du, agian hori bada ere, zentzua ematen du orain arte bizitako guzi hori. Zer ni pasa naiz, bakotxa pasatzen den tokitik pasa naiz. Orduan askotan badakit zer egan. Ze badakit, pasa naiz hortik. Eta ez didate erakutsi, eginez ikasi dut orduan. Betio asko egin ditut, akats asko egin ditut, baina ikasi dut. Guai, galdera berari. Galdera zuri. Zu ibiltzen zarela eta oholtzetan eta, egin dut, badauzula esperientzia, zertan da hau hain ezberdin? Oholtzan ibiltzen nintzen, gaur egunez, baina ezberdin denean. Komentatu dugunan, holtza gainean normalki zaude edo talde batekin, edo zu bakarri bali mazaude ere instrumentu batekin, eta solastu izan dugu hontaz, batzutan instrumentu horren atzen altxatzen gara gu, edo da erreixa atratzea talde edo instrumentu batekin, baina ez gaude ituretek ustera eta gutiago itera bakarrik kantatzoi holtza gainera. Eta da diferentia, ze atratzen zadelik, baten kustentza zaudela bakarrik. Eta biluzen zaila metaforikoki pile bat, eta gainak nabari da. Edozein gauziten duzuna nabari da. Izan ona, izan txarra, izan gesto bat edo bertzea, nabari da zuza izan sentitzen eta hortik kantatzen duzu. Eta azkenan publikako sentitzen du. Orden diferentia denean. Bertzean normalki bauzura apoio bat, dela bertze jende bat, zaude disimulatuago edo, ez zaude hain zu edo hain biluzik.
eta hemen bai. Toi da reto bat, haundia. Bueno, hau igual ez da galdera bat, afirmazio bat, baina galdera moduen, nola induzu, osea, ni bau sentsazioa llegatzen zaili klase ematera, haitzen duzun bakotxe kantatzen, zentratzen zaila pila bat persona hortan, zeiden erten, zeiden kantatzen, eta zu motibatzen zara persona horrekin batian, osea, nola induzu transmititzeko hainbertze jendea gozatzeko hainbertze zurekin, edo persona bati sinestarazteko dagolik inseguro edo bere kantuekin erteko zuk alduzu. Osea, ni sentitzutena zuri haitzen datzutelik edo da bizitzen duzula kantue pile bat, eta ez zure bakarrik denena, eta zela kapaz norberan persona bakotxean gauzonak atratzeko, erteko hau zuk landu behar duzu, zuk maten duzu hau. Osea, ez da, nola bizitzen duzu hainbertze, intensiadekin, eta gaina bertze joi adiratzi eta bertze motibatu. Osea, dutzen ze kriston hoi. Eta ez dakit nola lortzen den hoi. Ez dakit lortzen den. Gauza da, jartzen naiz bestearen tokian, hori lehenik. Eta ikusten dut nor den. Eta bakotxa da mundu bat. Eta nik kontsideratzen dut, ahots bakotxak baduela zer esan. Egan nahi dut, jende askok erraiten dute, nire ahotsak ez du balio. Eta egia da, gaurko gizartean, ahots askok ez dute balio. Zergatik ez dutelako tokirik. Apal kantatzen baduzu, ahul kantatzen baduzu, ez daukazu tokirik. Taberna batean ez duzu tokirik. Adibidez, buia asko dago hegoaldean, Nafarroan, bueno, ez dakit, hegoaldean Gipuzkoan bada anitz, eta hor dion ahots ahulek hor ez dute tokirik. Eta ez da bakarrik kantatzea, da ere mintzatzeko momentuan. Orduan, hemen badugu lujo bat, dala, isiltasun zerbait badugula, eta badagola toki bat, nun ahots ahulak ere badu toki bat. Irenek badu toki bat. Edo, ez dakit, beste adibide batzuk bauzkat Donostin hemen, bueno, guziek proiektatzen duzuen normalean, desente. Badira kasuak nun ez dute proiektatzen ere, igortzen zera ahotsa. Eta hor behar zaieran lasaitu eta balio duela kantu horrek. Guai arazoa dugu gero kanpoan, egia da, kanpoan arazo berdina da. Baina nik sinesten dut hori. Eta behar dugu egiten dut, komunitateak behar du, edo kantu zaleak behar dute atseman toki berri bat. Eta toki berri hori atsemaiteko hasten da eginez kantatuz. Eta hor ahots guziek balio dute. Bestela bakarrik ikusten duzu profesionala, edo ahots potoloa, eta beste guziak ez daude. Minak zaleak badaude nunai. Eta hori da sinespen bat dagoena hegoaldean, askok egiten dute, ez gara kantariak, zuek bai iparraldean ez da egia. Oai esaten aldut, 6 urte daramazkit, ez da egia. Kantariak badaude, non nahi. Bakarrik ez dutera tokirik. Eta hemen badaude tokiak, kantu jirak eta badaude. Kantu jiretan beste zerbait gertatzen da, ez da berdina. Kantu jiretan dago talde bat, kantatzen duena melodia bat eta letra bat, baina melodia da gehien. Hemen ez da hori, hemen da, egiten duzuna da, biluzik egoitia eta bakarrik kantatzea. Ze taldea osatzen da, hori da nire teoria, taldea osatzen da banakako jendeekin. Eta sentsazio hori dagonean talde bat bada eta ez da abesbatza bat egiten duna O denak berdin. Hemen O edo A edo E nahi duzuna bakotxak egiten du ezberdin. Hori da taldearen aniztasuna eta hori da edera, nire iduriko. Eta nik hori bilatzen dut. Orduan, sartzen naiz bestearen tokian. Eta motibatuko dut, bai, badakit. Badakit gauza bat, etorri bada, gustatzen zaio kantua. Ja, egisadak gero konbentzitzea, gustatzen zaio. Eta hori da abia puntua. Erantzun dut, bai. A ber, baina zer da kantatzea zuretako? Niretako? Bai. Alderatzaia. Da zerbait erteko manera bat, eta unitzetan nire gure hobe zauntzeko manera bat, nire kasuen. Igual, egon naiz
X emozioekin ez dut identifikatu nola nagon, nola nahi sentitzen, haitu kantu bat, identifikatu kantu horrekin, eta ostia, hain ez bizitzen hau. Etako da kantu eta gozatzeko manera bat. Eta nire kasuan urte luzez izan da sozializatzeko herramienta bat, ere bai. Ez da gauza bat, badira unitz. Ba, egia da. Eta zuretako? Eta niretako bada hori, ni behintzat hasi naizenean, ni duitzatzai betitik kantatzen detela baina. Bai egia da, dauzkadala zure adinean eta pixka lehen hori, sentsazio handi bat hori, bertzea ezautzeko manera bat. Eta hori, gero txalapaktarekin ere gertatu zait, ikasi dudanean txalapakta konturatu naiz, hitzik gabe ere, asko ezagutzen alduzura norbait, olako gauza tonto batekin. Jartzen bazara bestea entzuten, eta egan duzu bastian hori, eta plazer egindat, ze egia da, bada kantatzea, bada entzutea ere. Eta egia da hemen, nahi gabean, hori lantzen dugula. Egan duzu, eta nahiz oartu baina egia da, hori lantzen dugu, bertzea entzuten. Bertzea bere diferentzian, bere anistasunean entzuten dugu. Eta hori importantea da. Eta asko, egia da, nire planteamenduan, asko ikasten dugu bertzeetaz. Nolaz banaka ari giren, eta nik gauza bat erraiten diot bati, baina balio du agian bertzearentzat, eta egia da erikatzen gaituela. Eta niretako kantatzea gero da, eganen dauz. Goizuntan, egon naiz, oinatin. Klase batean, bada ekimen bat deitzen dena musikariak ikastetxetan. Ibili naizan, 14-15 urteko gazte batzukin. Eta memento batez, neska gazte batek egan dit, nola egin duzu musikari izateko, zaila izan da? Eta bai, zaila izan da. Eske esan dizuet, hasieran, kantatzea ez da naturala. Bai, naturala da, lagunen artean hola, baina kantatzea, astentzarenean zinez kantatzen eta emozioa behar duzula aurkitu memento hortan, erabaki duzu memento hortan, hori zaila da. Ze bada teknika, baina bada lan haundi bat, eta hori da iruditzen zen nire bizitzako lan haundiena. Kantatzen dut bai, denok kantatzen dugu. Kantatzea erresa da. Eta aldi berean kantatzea ez da naturala. Ze kantatzea egiazki behar duzunean, memento hortan kantatu hori, eta nahi diozu pasarazi zuk egan duzun hori, bizi izan duzun hori kantu horrekin, hori erronka handia da. Oso handia. Lortzen duzunean, batzutan lortzen duzu, handia da. Handia da denontzako, handia da zuretako, eta handia da bertzentzat. Hori, netako hori da kantatzea, da emozio bat. Eta nik joaiten naizenean, edo zein kontzertura, kasi beti naiz lehen filan. Nahi dut hori, bilatzen dut hori. Nahi dut ikusi, Bruce Springsteenek adibidez, ea emaiten didan, edo ari den bere lana egiten. Nahi dut ikusi, ea bizi duen. Benetan, beti, edo zein kantari Bruce Springsteen aipatu dut, izan laike, kantari ez ezagun bat, hori bilatzen dut. Bizi du edo ez du bizi. Eta zuek, ejan dizuet pasaren hastean, bizi duzue. Eta profesional askok ez dute hainbeste bizi. Arrazoin ezberdinengatik, baina ez dute hainbeste bizi. Zuek bizi duzue. Eta horrek elikatzen hau asko ere. Ze kantu nahiko zinue kantatu, zuko holtza gainean, eta ez zuzin giz kantatu matatzulako lotxa. Edo karaoke baten, edo tipo gustatzen zizula kantante bat, edo kantu bat, baina matatzula lotxa onartzea. Hasta kantatzea. Ez dakit. Ez zai gertatu, erraiten duzuna ez zai gertatu, ze ni beti kantatu dut. Ni taula gainean sentitzen naiz etxean bezala. Baina ez daude kantu batzu matatzena lotxa? Edo, jo, que igual gustatzen zidu, eta bustamante, jode, pues. Ez ba. Enetako kantu guzi balio dute. Zuri ez zai gertatzen. Zuri bai? Neri bai. Bai. Neri pastu izan zait eta komentatu nuen, haunitz kantuzar eta rantxerekin. Zeni rantxera maitetut pila bat, baino gaztetan orai benpin ez da ohikoa, nire inguruan ez da ohikoa, jende gaztek aitze rantxerak. Eta gaina rantxera batzu segun ze letra baduten, dire potentiak, eta egia da onartzen dut.
Eta orden bai beti izan dut konpleju motoi rantxerekin edo lehenagoko kantuekin ja kantatzen ez direnak. Eta nik horrekin adibidez bai izan dut. Nik agian izan dut hizkuntzarekin, frantsesez kantatzea adibidez. Agian. Bueno, agian egiten dut, ze gustatzen zait kantatzea beste hizkuntza batean, espainolez, frantsesez, ingelesez. Eta sentitzen zer epaitu, Euskal... Ez. Bale. Ez, galdera hona da, ala ere, ulertzen dizut. Ausartzea kantatzea eskolegian frantsesez edo espainolez, bai, zerbait da ala ere, egia da. Behintzat nire belaunaldiarentzat, ni hasi naizenean, dola 25 urte edo, eskora modan zen. Iparraldean, edozein herri txiki batean biltzen ziren 1500 jende, hegoaldeko taldeak, eta ordeon, ni hor hasi niz. Eta ordeon, euskaraz kantatzen genuen, gero berbena egiten nuenean kantatzen nuen beste hizkuntzetan. Gaur adibidez, izaro ikusten dutenean egiten dut. Entesgarria da. Zergatik ez? Ez dakit, ez naiz jarri, joan den, astelen untan kantatu, edo pasaden hastean, Lugaritzen, bada emakume bat kantatzen duena Charles Aznavourren La Bohème, etzen hor, eta kantatu dut. Gustatu zait? Eta banuke asko ikertzeko hor. Gero, asko ze, bai, nire teorian, eta zu zara froga bakarra kantaldi honetan, dominatzen duzun hizkuntza batean gehiago transmititzen duzu. Hori da, nire teoria. Eta segurazki frantsesez banuke asko transmititzeko. Zer nahi frantsesa dominatzen dut. Eskola baino gehiago, naiz eta guai egualdean bizi naizen, ari naiz amesten eskolaz. Baina urtetan ez duen amesten eskolaz, Eta guai, bai. Baina esan nahi dut, banuke zerbait egiteko frantsesarekin, bai, segurazki. Espainolarekin ere, bai, Baina, gero, ari naiz profesionalki, horrek suposatzen du aldaketa handi bat, hala ere. Beste zerbait da. Hori egiteko nahi nuke lehenik hartu denbora, lasai. Nire probak egiteko, lasai. Ez izaiteko presione hori, profesionala zara eta behar duzu zure ogibidea da, ez. Nahi nuke hori probatu. Ez da alge kontu bat, da gehiago... hemen bizi naiz eta gustatzen zait, eskolaz kantatzea, eta frantsesez kantatzea egia da, banuke lana hor. Ez dut... Xenet, igual ez da zure kasu, baina bai izan dira artista batzuk sentitu dira epaituek euskaraz kantatzen ez badute eguneko gunean. Bai, bada presio antzeko hori. Bai. Eta hasi banin segurazki hori gertatuko laike, bai, segurazki bai. Gaur egun hori pixkat lasaitu da. Linton Town talde bat adibidez, egin zuten diska bat iaia dena espainolez. Bildu zuten, hori niz hortaz. Gaur egun agian editaikean hain zaila izanen. Ez dakit, niz segur hortaz behinen. Izaro ikusten dutenean egiten du, agian badabide gaur.